Egunon guztioi, eskerrik asko gaur ikaslan eta izek elkarrekin azken urteetan daramagun praktikaldi dualaren inguruko elkarlan pues informazio bilera honetara lotzeagatik. E, Bertan daukagun xedea, bai, hor aurkezpenean daukazuena. Hori da. Bueno, bertan daukagun xedea, lehenik eta behin, bai ikaslan eta bai eize, Euskal Eskola Publikoko etapa ezberdinetako ikastetxeak biltzen ditugun heinean, hasieratik gure nahia izan da eskola publikotako garapena eta hobekuntzan sakontzea. Horrexegatik, elementu nuklearretako bat bada ikaslea eta bere formazioan gure eskaintza koordinatzea, artikulatzea eta ahalik eta emankorren bihurtzea. Ikaslea eta bere formazioa bere osotasunean. Izan ere, lanbide heziketarako garrantzitsua da euskal esparru batean beraien ikasleak beraien garapena egiteko aukera izatearena, bai? Eta orain ja 4 urte izango dira, ekimen honekin hasi ginen, hasiera xume batekin, baino urtez urte indarra hartzen dijoa, eta horrexegatik gaur egiten dugun webinar honetan, zuekin partekatu nahi dugu labur-labur honen inguruko informazio nagusiak eta izan ditzazkezuen zalantzak argitzea. Ikaslan sareko lehenengo mailako dual ikasketak eize sareko ikastetxeetan egitea da bilera honen eta hemendik aurrera martxan jarriko ditugun prozeduren helburua. Eta horretarako, ikaslan Araba, Bizkaia eta Gipuzkoak eta eizek sinatuta daukagun hitzarmen, lankidetza hitzarmen baten barruan hartzen du honek guztiak lekua. Esaten dut hau eta argitzen dut hau, izan ere, garrantzitsua baita, artikulazio hauek bere estruktura egokia izan dezaten, bai? Bai, guk egin egoko esan desan du gaurko helburua ez da hainbeste oinarrietan eta sakontzea, ideia orokor bat hartzea, animatzea, hasieratik botatzen zuet gakoa pixka bat, eta kontuan eduki gu edozein zalantzetako hor gaudela, bai hiru probintzitakoak bai zuen inguruko ikastetxea bea, eta ez eukitzeko inungo zalantzarik edo gure gana hurbiltzen, edo bueno, argituko izugu alde egun guztia, bale? Zer da pixka bat duala? Seguru hor gaude, dagoeneko denak ezagutuko duen sistema dela. Baina, aurkezpen honetan, baina dizugu pixka bat argitu, eize, sartzezatela enpresa edo duala ingo duen erakunde bezala, bai? Orduan aurkezpenetan, hitzarmenetan eta bar, hitz egiten dira termino ezberdinetaz, gero berriro aurkeztuko izkizu egunak, baina jakin ikaslan aldetikan egoten dela beti ikastetxe bat, ikastetxe hortan egoten da noski ikaslea, erdigunean, eta ikasle horrek daukala tutore bat. Tutore hitza erabiltzen danean kasu hontan, ari gara lanbide heziketako ikastetxeko tutorea. Eta zuek kasu hontan, eizeko ikastetxeak daukazute enpresa bezala sartzezaten moduan, daukazute instruktore bat, seguru zuen ikastetxetan tutorea dela, baino figura hau da instruktorena, bale? Osea, eizen sartzezate enpresa eta instruktore bezala joko honetan. Beraz, Maitek ondo adierazi duen bezala, ikaslanek lanbide heziketako ikasleak gurera praktikaldira bialtzen dizkiute, eta guk jaso egiten ditugu, eta beste edozein praktikaldian bezala, esleitu egiten diogu, eh, bere ardura izango duen tutore bat, bai argitu beharra da ona da, eta hau askotan agertu den zalantza da, ea ikasle horrekin tutoreak ordu guztiak egin behar ote dituen. Hori Maitek Bai, argituko du. horre badago estrukturatuta zenbat ordu eta zer egingo den pixka eta horre egongo deguna, eta berez, marko legal baten barrenen daude ordu kopuru batzuk ikastetxean egiten dianak eta beste batzuk enpresan egiten dianak. Gure kasuan, spoiler pixka tengo izuet, 112 ordu izaten dira adin txikiko adianean eta 128 ordu adin nagusiko adianean. Hoie dira, berez zuen ikastetxetan sartu beharko lituzteken orduak, bai? Hortik aurrea formakuntza komplementarioa ikastetxean bertan egingo du. Pixka sistema duala hori da, Oain beste pantailazo pare batean pasako izugu bezala. E, Aukarri dugu, bada espadare errepaso txiki bat egiteko, ze
gaur egungo oinarria lanbide heziketakoa hiru etapetan edo hiru mailatan gehienak jatitzen zuen, badaude zertifikatuak espezializatuak eta bar, ez dut uste zuen alorra dana momentu ez da bestela galdetu, baino daude hasierako lanbide heziketa, erdi mailako heziketa eta goi mailako lanbide heziketa. Orokorrean hitz egin da DBH-ko titulazioarekin sartuko dira erdi mailara, eta goi mailara sartuko dira batxilergoindar. Zuei eskatzen zaizuena erdi maila eta goi mailako ziklotako ikasleak zuen ikastetxetara jasotzea, aipatutako dual formakuntza hori egitera. Gainetik ere bai, heziketa zikloak bai erdi mailan eta bai goi mailan 2000 ordu jasotzen dituzte. Eta udaren aipatzen genituen datuak, ez? Lehenengo mailan 1050 ordu sartzen dituzte ikastetxean, hauetatik zuei eskaera da 112 edo 128 adinean arabera, eta bigarren mailan 950 ordu, Hemen ere noski baute behar duala, baina momentuz ez dizuegu hau eskatuko, Lehenengo mailakoakin hasiko gineke poliki-poliki egiten. Bueno, nork hartzen du parte? Ba hemen figura ezberdinak dauzkagu, eta gure aldetikan ikaslaneko ikastetxeetatik egongo da figura da ikastetxea naiz bezala deitu diogun hori, hau da, lanbide heziketako zuen ikastetxetik gertuena da lanbide heziketako ikastetxea beti ere publikotaz hitz egiten, eta horre, da, persona bat arduradun bat, dualeko arduradun bat, izango dana zuen bitartekaria. Eta bestalde, edukiko dugu ikaslea. Goi mailakoa, edo erdi mailakoa, edo dana dela ikasketak egin ditunan arabera. Eta hortetikan, ikastetxeko arduradun hori tutore bezala esautuko duna, jarriko da harremanetan, kasu honetan lantokiakin, eitzeko ikastetxeakin. Bueno, lantokia naiz tal horretan gure ikastetxeak daude, aurrelen hezkuntzakoak edo bigarren hezkuntzakoak izango diranak, eta hoiek jasoko dute ikasle tutorizatu hori, eta harreman zuzena izango dute lanbide heziketako ikastetxeak esleitutako tutore horrekin. Eta gu, gure ikastetxeetan, gure ikastetxe publikoetan, egingo duguna, izango da, izendatuko dugu ikasle horrentzako, ba, egingo dituen ardura hoien, bueno, tutore pertsona bat, eta arek hartuko du, tutorizazio lan horren ardura, beti ere, kontutan izan da, ikasle hauentzako, prozesu hau, prozesu formatibo bat dala. Kontua ez da, besterik gabe ikastetxean edukitzea pertsona bat, baizikan ikastetxean pertsona bat edukitzea, eta denbora horretan ekintza formatiboak egin ditzala bera edo beragandik datorren familiaren esparrukoa, bai? Hori da. Hemen bai aipatu dugu, eta hor bizka txokoan jarri duguna horren, e, igual, zuen perfileko ikastetxe gehienetan aurrikusten da euskeraz egingo dela, baina bai egin nahi dugu aipagen konkretu bat, lanbide heziketako duala beti euskeraz bultzatu nahi degula eta saiatzea gala. Argi dakagu gure ikaslentzako balio erantzi badala, ikastetxeetatik ere aldan eta gehiena euskal zikluak bultzatzen ari gela, eta zuen kasuan, areta gehiago nik uste dut, bueno, dual hori euskeraz egiten saiatu behar degula. Hor oinarria zen izaten da, instruktorea bera euskalduna izatea, bai? Mhm. Horrea guaz. Bai, hemen, pixka bat heziketa zikloak. Lanbide heziketa oso anitza da, zabal ziklo eta familia pila baitugu, baino eskaera konkretua edo eskaintza konkretu batekin gatoz zuen dana. Mikroinformatika sistemak eta sareak erdi mailako zikloa, informatika eta komunikazioko familikoa dana, administrazio eta kudeak eta familiko zikloak, hor ikusi beharko litzake ikaslearen arabera eta ikastetxeakin adostuta erdi edo goi mailakoak zein komeni zaizuen eta zein komeni zaien gure ikastetxeai, jarduera fisiko eta kiroletako familiko ikasleak, hemen berdina, erdi eta goi maila ikusita, eta gero ziklo konkretutakoa goi mailatakoa dela gizarteratzea eta aurre hezkuntzetako ziklotako ikasleak. Bost familia eta ziklo dia oinarri bezala markatzen ditugunak hitzarmen honen bueno, elkarlaneko proposamen bezala. Eta gu gure ikastetxetan ikasle horiek jaso egiten ditugunean, ze figura edo ze pertsona esleituko genioke, instruktore modun edo tutore modun gure ikastetxean. Mikroinformatikakoan, eskolako ikatea, sare koordinatzaile edo ardura horiek daraman pertsona, garai bateko premiak edo dena delako horiek, ez izenez katxarreroak, bai? Administrazio eta kudeak eta familian ikastetxekoak edo administraria eta ondoren izango ditugun testigantzetan ikusiko dugu
hau ikastetxean bertan nola gauzatzen dan, bai lehen hezkuntzako eta bai bigarren hezkuntzako zuzendariak bi testigantza ditugulako aurkezpen honen amaieran, jarduera fizikokoa, logikoki, ba, hezkuntza fisikoko irakasle izango zana, eta gizarteratzean irakasle laguntzailearekin esleituko litzaioke, edo elkartuko litzaioke, eta aurre hezkuntzan, ba, HH-ko tutoreekin, bai? Bueno, hurrengo atala nola gauzatzen da, eta hau ere, hasieran esan bezala, ez gehiagi luzatuko, zuek jakin, zuek animatzen mazeate ikastetxe referentziaekin harremanetan jartzeko, han beti daude dual instruktoreak, eta haiekin adostu dezakezutela zer eta nola egin. Errepaso bat, 112 ordu adin txikikoentzako, 128 ordu adin nagusikoak, normalean 7 edo 8 ordutan manatu daitezkenak, eta horrek eramango luke jarraian egin ezkeo 16 egun jarraian. Eta planteatzen da otsailetik hasi eta maiatzartekoan, baino figura edo nola banaketa hori egin ikastetxeekin batean lotuko zenuteke ja zuzeneko ikasle, familia eta adostasunak ditugunean, bai? Hortxe agertzen zaigu, ezta, gure atalean, eizenen atalean, ba, 16 egun horiek antolatu daitezke edo ditzazkegu nahi eran. Jarraian nahi balin badugu, ba, jarraian, edo ikasleari hobe badatorkio, eta ikastetxeak ahal balin badu eh, hori erantzun, ba, jarraian egingo litzateke, edo bestela 16 egun horiek, ba, astean bi edo hiru egunetan banatuta, aste ezberdinetan, ba, 16 egun horiek osatu arte. Bai? Beste nola gauzatzen bat izango litzake, ba, bueno, hasieratik aipatzen nahi gana ez. Momentu honetan azaroan gaude, lehenengo kontaktua hemen gaude pixka bat zuei tentatzen aber animatzegean, seguru baietz, eta interesa agertu ezkeo, ba, ja eizekin jultzake. Lanbide heziketako arlotik zer izaten da, ba, berriro errepikatu, badao persona bat, dualeko tutorea da ona, harrekin adostu, eta hortikan aurrera, ba, behakin goizue programa bat, eta esango izue, ze ikasketa teoriko praktiko dauden, ze jarraipen egin behar da, ebaluazioa eta hori nola egin eta hori dena, persona batek, esan dizu eta esan bezala, bestela gurekin harremanetan jarri, eta behintzat hori ez dadila izan, hori eta egutegia ez dadila izan esanimatzeko arrazoi bat, hori ondo landuko genuke kasuan. Eta gure kasuan, eizeko ikastetxeak garenok, zein behar dugu? Ba, behin webinar informazio hau amaituta, egingo duguna da, eizetik iritsiko zaizue, zuoi eta ikastetxe guztioi iritsiko zaizue informazio bat, ba, hause informazio grabazio honekin alde batetik, eta gero, dagoeneko ja interesa agertzeko, ba, izen emate galdetegiarekin. Eta ja, hortik aurrera, ba, harremana sortu egiten da, lanbide heziketako ikasleen eskariak eta gure ikastetxe publikoen arteko mm, aukeren artean. Eta hor, ba, bueno, lotura sortzen diren esparru horietan, ba, bueno, ikasle bat gure ikastetxetara etortzearen, praktikara etortzearen, ba, bueno, gauzatzean. Hau kontutan hartu behar dugu, eskari guztiak betetzen dira? Ez, izan ere, ba, bueno, hor, lurraldetasuna, espazioak, ikasleen aukerak eta nahiak kontutan eduki behar degulako. Hau gertatu izan zaigu aurreko urteetan, jo, lau ikasle eskatu ditut eta soilik bakarra etorri zaigu. Digo, ja, baina eske, soilik ikasle bat bagenuen interesatua zure zonaldean, zure ikastetxeko zonaldean. Eta kontrara, gerta daiteke ikasle interesatu batzuk egotea, baino ikastetxe hartzailerik ez egotea. Esan nahi dut, orain tokatzen zaiguna hemendik eta abendu bitartean, no, urtarrila arte, ba, bueno, lotura horiek ondo baetzea eta ondo arilkatzea. Bai, horre aipamen oso ondo esan duzu, hori guri gertatzegu gukite ditugu zuen eskaera jaso, gure ikastetxetan bideratu, hiru probintzietan, eta alik eta, ba, bueno, ba, match hori egiteko saiatu ez. Urtarrila aipatu du guretzako abenduan albaldin bada, esan nahi, argi dakazutenak eta martxan jarritzak egunak, zenbat eta lehen aurratu, ze gutxi gora bera, dualeko arduradunak, gero esango diguten bezala ja martxan daude. Bai. Eta orduan hor ja jartzen dute, eta beak baldin badakite hasieratikan ze interes dakazuten, betire aukera gehiago ditugu zuei eskaerak erresago bideratzeko, ez? Ze bestela, bea ja, beste lantokikin, hitzarmenak eta egiten baituzte, ba hor, ba, bueno, ba, ikasle perfilak jetxe egite zaigu, ez? Orduan, alde zuten moduan, aurreatzen baizute, ba, ongi Beraz, etorria.
gaur 17 daukagunez, eta gaurtik aurrera ja izen emate lotura izango duzuenez, iritsiko zaizuen korreo horretan, ba, hortik aurrera baloratu ezazue, zuen pedagogikan, zuen barne antolakuntzan, zuzendaritza taldean, bueno, dena delakoan, eta, bueno, prozesuaren hobe beharrez, ba, ahalik azkarrenen galdetegi hori erantzutea, hobe. Izan ere, ondo badakigu, hemendik aurrera beste hainbat eta hainbat prozesu ere etorriko zaizkigulako, bai? Orduan, ez pilatze aldera, ba, lantxoa aukentzen baldin baduzue, ongi. Hauxe izango da jasoko duzuen galdetegia, bai? Ohiko galdetegi bat, nun ba, zuen datuak, etc., eskatuko zaizkizuen, eta eskatuko dan ere, ba, zein ikasleen mota edo zein familitakoak nahi duzuen jaso, bai? Bai, mentxe ekarri dugu pixka bat akordioa berria ez danaren Eh, bueno, ba, painting braining, no? Ez dakit oso ondo nola ditzen zaioneko struktura sortu zanekoa, eta, bueno, ba, pixka bat laburtzen duna, ba, zein dan bidea edo egitearena ez. mhm. Aipamen txiki bat, igual zuentzako ikastetxetan eta leno praktika bezala, edo lantokiko prestakuntza bezala izan hauen ofizialki duala bezala ezagutzen da. Izaten da, bi motatako dualak egotea, orokorrak eta intensiboak, baina, bueno, bestelako sistema ez du aldaketa gehiagirik izan. Ba, bueno, honek ekarri dugu. Aipatu egin dizuegu, lehen gabiltzala honetan eta izan degula ekimen honen beste edizio batzuk, ja laugarrenean gaudela. Hementxe daukagu iazko balorazioak, bai? Prozesu guztiak bezala bere ebaluazio beharrezkoa dute, ebaluazioa ikastetxe bidaltzaileen aldetik, ikastetxeak dianak, ikastetxe jasotzaileen aldetik, gehitzeko ikastetxeak geranak, eta hor ikusten ditugu iazko bost gaineko ebaluazio batean, gure ikastetxeak 4,4ko nota bat, beraz, desente altoa eta asebetetzen maila handikoa, eta ikastetxetan ere lautik gorakoa, beraz, ebaluazio altua. Hemen datu bat falta da, eta da ikasleena, baina ikasleena ere, lautik gorako ebaluazio bat da. Izan ere, hainbat eta hainbat ikaslanekoak gure ikastetxetik pasatako ikasle horiak dira, eta badakizue ongi, ikasle horientzako, beraien etxea izan dan, urteetan izan dan, horretara bueltatzea eta beste ardura eta desempeño batekin aritzeak, beraien autoestimari ere bai, bere ekarpen egiten diola. Eta berriz diogu, euskarazko entorno batetan. Eta hori aipatzeko elementua da, izan ere ikasleek ere azaleratu egiten duten balio erantzi bezala agertzen dena. Bien, behin gure aurkezpen informatibo honen ondoren, orain ja bagoaz testigantzetara. Testigantzetan hiru testigantza ditugu, alde batetik ikaslaneko ikastetxea den Txurdinaga lanbide heziketa Bilbon dagoena, eta beraiek dira, prozesuaren hasiera edo diranak, eta dira, ikasleen formakuntza, lanbide heziketako ikasleen formakuntza familia ezberdinetan aurrera eramaten dutenak. Eta hauek dira, dual praktikaldi honen arduradunak, ikasle horien ardura hartzen dutelako beraien formakuntza. Eta horretarako Txurdinagako Janire, kidea Janire, daukagu. Janire izango dugu hor. Egunon, Janire, Orain, entzuten zait? oso ondo, Janire, zurea? Bai, beno, egunon guztioi. Bai, bueno, bani hori txurdinagatik natora bera saltzera pizka bat ez nola egiten dugun guk edo zein den gure esperientzia. Uste dut azaldu dozuela gutxi gora bera zein den prozesua ja nahiko ondo ez, edo zeintzuk diren jarraitu beharreko pausuak, eta beno, guk esan duzuen bezala, hasi gara ja, orain ja, daramagu ja hilabete osoa, kontaktuak egiten, enpresekin, ikastetxeekin, eta gu gure esperientzian izan dugu ja, izan duzuen bezala, bigarren hezkuntzako hainbat ikastetxeekin esperientzia, pasadan urtean adibidez, egin genituen ja ikasle desberdinak sei eskola desberdinetan, sei ikastetxetan, eta bueno, guretzat egia esan oso lagungarria da, ez da bat ere errez azkenean ez, enbeste ikasleentzat bilatzea praktikak eta duala,
Eta oso lagungarria da. Guk lehenengo mailan adibidez dauzkagu ja, 90 ikasle inguru aurten. Eta bueno, uste dut eurentzat ere oso aberasgarria dela eta garrantzitsua da. Orduan, nik ez dakit kontatu alde dizuet pizka bat behar bada zein den prozesua, zer ari garen orain egiten, nola den kontaktua edo, bai, menego ari garena da orain, lehenengo kontaktu hori egiten, zuekin adosten, bidaltzen dizuegu gure kasuan dira. Esan duzuen bezala, 128 ordu horiek adin nagusiak badira, ez? Eta banatzen ditugu 16 egun jarraietan. Gure kasuan izango da aurten apirilaren 27-tik maiatzaren 19-ra, bai, egingo dute hilabete horretan zehar. Eta dauzkagu 3 familia ezberdin, administrazioa eta kudeaketa, ni administrazioko mintegikoa naiz, gero informatika eta baita ere gizarteratzen, bai? Orduan, egiten duguna da, lehenengo kontaktu bat egin zuekin, bidaltzen dizuegu, interesa baduzue, fitxa bat, non esaten dizkiguzue, zein kutsuk izango ziren gure ikasle horrek egingo zituen ekintzak bertan, ez, edo jarduerak. Orduan, guk horrekin egiten duguna da ikasle bakoitzeko proiektu bat. Orduan, hor egiten dugu formakuntza plan bat, berarentzat, eta ikusten dugu ze ikasketa emaitzak lantzen dituen, bai? Orduan, horrekin eta egutegiarekin, ikusita zeintzuk izango diren ikastetxera joango den egunak eta zenbat ordutan, hori 8 ordu normalean, 16 egun horietan zehar, ikusten dugu zer landuko duen, eta hori zuekin adosten dugu, ez? Esaten diguzu zeintzuk diren zuen beharrak, eta guk ikusten dugu bitu, hauek dira, ikasle honek bete behar dituen ikasketa emaitzak, adosten ditugu bion artean, eta ikusten dugu ze modulo edo landuko dituen bertan ikasleak. Horrekin guk egiten dugu bere proiektua, esan dizuedana dela bere formakuntza plana, bai? Eta ja egiten duguna zuekin da hitzarmena sinatu, datuak jaso zeuen ikastetxekoak, eta proiektu hori finkatu. Eta proiektu horretan agertuko da, nori izango den gure partetik bere tutorea ikastetxean, gure ikastetxean, eta zuen kasuan, nori izango den instruktorea lehen esan duten bezala, bai? Orduan, hori izango dut instruktore bat, funtzioa instruktorena izango da jarraipen bat egin. Zuekin dagoen bitartean ikaslea, jarraipen bat egin, benetan, adostu ditugun lanak betetzen ari dela, teknikoki hitz egiten, ez, ikasketa emaitza horiek, formakuntzari dagokionez, eta baita zeharkako jarrerak ere bai, ez, horrek ere kompetentzia horiek ere lantzen dituzue. Orduan, hori jarraipen hori egiteko, egingo dozuena gero da, bildu hemengo tutorearekin, adibidez, ni tutorea banaiz, joango naiz bertara, ebaluazio horri batekin, eta hitz egingo dugu, ez, nola doan, benetan ze mailatan lortzen ari den, ikaskuntza teknikoiek eta baita zeharkakoak ere zeharkakoetan ere garrantzia ematen diogu, teldalenari, ekimenari, autonomiari, ez, landu dituen guzti horiek, eta zeuek egingo dozuena da, gurekin batera, tutorearekin batera bildu eta balorazio bat egin, ez, ebaluatu egingo dugu ikaslearen esperientzia hori, edo egun horietan zehar egin duen lan hori. Orduan, zeuek jartzen diozuen nota hori, izango da gero euren modulo bakoitzean pisua izango du ebaluazioan, amaierako ebaluazio horretan. Orduan, guk ja ikastetxe bakoitzak erabakitzen du, ez? Guk lehengo mailako dualetan, daukagu, 90%ko pisua bertako moduloan, formakuntzan, zentroan, eta 10% enpresan, zuen kasuan, ez, ikastetxean. Eta basua jartzen dio zuen notarekin, horrekin jaterako zaio nota, amaierako nota hori, berarentzat ere, eurentzat oso aberasgarria da, nire ustez lehenengo kontaktua da, gehienentzat lehenengo kontaktua da lan munduarekin, orduan, garrantzitsua da, ez, nahiz eta lehenengo mailan izan. Eta egia da, ez dela oso epe luzea, ez, baina laguntzen die, lagungarria da eurei lehenengo kontaktu hori egiteko, eta, ikusteko pizka lan munduan sarrera hori egiteko, ez, eta orokorrean daukagun esperientzia momentura arte, oso berazgarri eta zuentzat ere, nik eraman dituanak ikastetxeekin ere, askotan, laburre egin zaigu, edo, pena bat joan behar izatea, ez, azkenean laguntza da beti. Nik nirean administrazioa dalako, eta, lagungarria da, azkenean administrazioan egotean norbait beti badakigu lan karga egoten dela asko, eta beti ondo dator, norbait. Baita ere informatikoak ditugu, eta gizarteratzekoak ere eta
nire esperientzia momentu arte beti izan da nahiko positiboa. Gero bai, puntualki izan daiteke bai ikasleren bat edo, arazoen bat sortzea, baina orokorrean laguntza izaten da, lagungarri izaten da. Oso ondo, Janire, eskerrik asko, bai, bueno, zure begiradatik orain, Koldo Mitxelenara bagoaz, eta hortxe daukaguna da ikastetxe hartzaile bat, momentu honetan Nora Madariaga dugu, bertako zuzendari, eta, bueno, bigarren hezkuntzaren ikuspuntutik eta urteetan, lanbide heziketako ikasleak praktikaldira jasotako pertsona izanik, berari pasatzen diogu hitza. Bai, Nora? Bai, entzuten da, ezta? Entzuten da? Bai, bai. Bai, bakatu. Ez, guk esatia oso eskertuta garen, guk ja badaramagu nik uste ja laugarren urtea, batez ere informatikako ikaslea jaso ditugula, eta oso ondo baloratzen dugu, bai. Batetik ikastetxetan badakigu batez ere bigarren hezkuntza zelako beharra dagoen informatikan, eta oso lagungarri die guretako, bai. Denbora asko inbertitu behar dugu, hori egia da, baina gero etekin hartzen jako ordu hori, bai. Zergatik, pues guk askotan egin ezin ditugu gauza asko erakusten diogu beraiei, eta beraiek laguntza ematen digute. Adibidez, ez? Gu software askearen bide horretan ja bidea egiten hasiagaz, eta bagabiz pilotaje batzuetan, gure ikatero premiaduraduna hor dabil landalan horretan, eta askotan bera izaten da, guri laguntzen diguna, arazo batzuei aurre egitera, pues igual, impresora bat ezin da instalatu, pues bera laguntzen digu driver jaisten, beri igotzen, gure denbora horretan, guk denbora hori ez daukagu, eta beraiek laguntzen digute, eta oso erantzunarria iruditzen jako, eta bestetik, aurreko urtean martxan jarri genuen eskola 2.0 ordenagailuen bizi berritzeko proiektu bat, ikastetxean, ez da horre, abandonatuta den euskal biltegi baten, eta beraiek izan ziren lagundu zigutenak pues, memoria RAM bat erosten, aukeratzen ze memoria RAM behar duen ordenagailu horrek, eta aldatzen, gero memoria disko zurrun bat etzuk ere erosen dituen, eta bateria, eta gaur egun irakasleak ordenagailu zar horrek erabiltzen ari gara. Bai, orduan, beraiek lagundu ziguten bilatzen, bueno, gu beti algoan, ez? Baina, bai, pues, olako gozatxak, inventarioa, ikastetxeko inventarioa egiten. Hori, hainbeste kostatzen zaigu inventarioa, pues beraiek laguntzen digute, beraiek begiratzen dute zer daukagun, non daukagun, betetzen dituzte dokumentuak, da oso aberatza, oso positiboki baloratua, eta animatzen zaituztegu, bueno, informatika arduradunak esan ditauten ere eskatuen, ora, behar duguna. Eta gainera figura horiek ikastetxean behar ditugu behin gradua, bueno, zikloa amaituta ere, ezke oso baliagarriak dira, gu baino gehiago daki. Ez dakit, horrekin ikustot nahiko. Bai, oso ondo, Nora. Gainera, badakigu, baina nire eta baizu, ointxe klasea baduzuela, behaz, nahi duzu denean, uzten gaituzue. Eta ja, hirugarren testigantza eta azkena bezala, bueno, askotan esaten dugu, ez? Bai, bigarren hezkuntzako ikastetxeak erresago dute hau guztia egitea, baino, bueno, hala izan daiteke edo ez. Izan ere, urteetan ere badakagu Orokieta ikaskomunitatea, haur eta lehen hezkuntzako ikastetxea dana, eta bere testigantza saioa landak emango digu, Orokieta herri eskolatik. Kaixo saioa, egunon, Bai, egunon? Entzuten da ondo? primeran. Bale, bueno, ni Norarekin guztiz bat natorrez. Bueno, komentatu dezuten bezala aurretalen hezkuntzako ikastetxe bat gea, eta gu, guandala iruzpala urte gu ere animatu ginen, ez, abentura hontan. Egia esan, gure ikastetxean beti dago praktikek jasotzeko irrika handi bat, ez? Ikusten degulako dala zerbait eman eta zerbait jaso beti, ez? Orduan, bueno, basa genuenen zergaitik, ez? Egia da, guk izan ditugu informatikariak eta izan ditugu baita ere administrariak, ez?
Bueno, egia da hasieran kezka bat daukazula, esaten dezuta zertan erabiliko dut, ez? Karo, IKT arduradunak ere ordutxo batzuk besterik ez ditu libre, ez? Zeren, bueno, ohiko saioetan egoten dira, egia da hasiera batean planifikazio bat eskatzen duela, ez? Zertan jarriko dugun, zer ardura emango dizkiogu, hau egiteko gai izango da, baina bai zuek aipatu dezuten bezala, jarraipen zuzena egiten da tutorearekin, ez? Guri instruktoreek ere, gu instruktoreak izan geha, baina lanbide heziketako tutore horiek ere laguntzen digute pixka bat, ez? Ze funtzio eman, eta gero ikastetxe batzun beharretara egokitzen geha. Guk oso esperientzia ona izan dugu, naiz eta denbora gutxien izan, ez? Guk batzutan, irakasleek badituzte, ez? Ordenagailuak apurtzen direla, ez? Orduan galdutegien bitartez, hoien konponketak egitea, web horrien eguneraketak, ez? Edizio lanetan ere asko lagundu digute. Beti esan dugu, ez? Azkenean beraiek ere gu baino gehiago dakitela, beti ez daude gurekin batera, edo instruktorearekin batera ez daude, ze instruktoreak ere klaseak ematen dituztelako, baina zereginak jartzen dizkiegu beraiekin batera, eta egia da, beraiek ikasten dutela, eta gu beraiekin ere pilo bat, ez? Hori bai, pixkat lehenego, pentsatu behar da zertan erabiliko dugun, zertan erakutsiko diogun ikasle hau, ez? Esperientzia mundiala izan dugu. Administrariekin ere, beste gure kasuan, administraria daukagu, eta orduan, berarekin ondoan egoten zen, ez? Telefonoa jaso, kudeako eta ekonomiko erakutsi, datu basearen kudeaketa, hortxe, ez? Beraiek ere ondoan. Lehen txurdinagakoak ere aipatu den bezala, noski ikaslearen ezaugarrien arabera, ez? Hobeto edo okerrago atera daiteke, baina orokorrean ikaslea jatorra guretik pasatako ikasleak izan ohi dira, gazteak beti etortzen dira hor urduritasun puntu batean, baina oso emankorra izan ohi da. Gainera kontutan hartu behar ditugu, ez? Agian etorkizuneko gure administrariak, gure informatikariak ere izan daitezkela, ez? Aldatzen badira, ikasetxetan ditugun funtzio horiek, agian etorkizunean gure ikateak eta ikateroak eta administrariak izan daitezkela, ez? Animatu, beti jasotzen dugu beraiengatik, beraiek gugandik zer esanik, ez? Bai? Berriro ikastetxera bueltatzeak beraien bizipenetan esortzen dien olako zirrara horri, guk animatu besterik, ez? Esperientzia bikaina izan dugu eta. Oso ondo saioa, bikain, eskerrik asko. Lehen aipatu dizuegun bezala, gure nahia zan hor 40 minutuko saiotxo bat egitea. Puntu honetan grabazioa moztuko dugu eta galde erantzunen atalera